Ostras, vais a flipar! Gaur telebistaren munduko eguna da. Gudu zelaia kate ezberdinetako programentzat eta badakizue zein den arma nagusia? Audientzia. Baina nola jakin dezakete zein saio izan den ikusiena? Nola neurtzen da audientzia eta are garrantzitsuagoa dena? Nola liteke bi saio ezberdinetan ikusienak izan direla esatea? Pista. Neurketan dago gakoa. Dena gure etxeetan hasten da, eta People Meter deitzen den tresnan du oinarria. Makina horrek etxeko kide bakoitzaren profila eta kontsumoak biltzen ditu. Zer ikusi duen, zenbat denboraz, eta horren arabera, bataz besteko audientzia, sarea, urrezko minutua eta erratina kalkulatzen da. Horiek dira funtsezko kontzeptuak. Hortxe dago gakoa. Ikusienak direla esaten dutenean, metrika ezberdinei buruz ari direlako. Hala ere kontuan izan behar dugu hauteskundeetarako inkestetan bezala, datu hauek lagin batean daudela oinarrituak. Hau da, 10 etxeetan ikusitakoa 250.000 lagunek ikusitakoaren baliokidea da. Beraz, ez haserretua audientziekin Euskadin salbame gehien ikusten den lurraldea dela esaten dutenean. Zu ez zaudelako 250.000 pertsona horien artean. Edo bai?